Kaixo artistak, ona hemen gaude gure 9. abesti ahokorapio edo lerkiarekin. Kasu honetan, ze esan dezakegu, begiratu nola idatzita dagoen. Zeo zer kurioso ikusten duzu hor hitzen eta esaldien artean? Bai, ez da, errima dago. Orduan, ze esango dugu? Ahokorapio bat dela, ala abesti bat. Edo lerki bat izango da. Beno, eskolan berriro gaude, ezta? Orduan, hauze, lehenengo gunotarako, aproposa da, ahozkotasuna lantzeko, ezta? Zein ondo ahozkatzen duzu be. Saiatu. Eta orain nire txanda baitu. Iro, gure eskolan berriro. Ero, neguan hotz, udan bero. Aro, 12 hilabete eta 4 urtaro. Ze moduz? Nolako temperatura egiten du neguan? Eta udan? Zenbat hilabete daude? Eta urtaro? Gogoratzen zarete? Urtarria, otsaila, martxoa, apirila, maiatza, ekaina, uztaila, abuztua, iraila, urria, azaroa eta abendua, eta urtaroak zeintzuk dira. Ez da, uda berria, udazkena eta negua, ez da? Kenengo aldiz, iro, gure eskolan berriro. Ero, neguan hotz, udan bero. Aro, 12 hilabete eta 4 urtaro. Espero dut zuen gustokoa izatea. Beste bat arte.